Bueno, ongi etorria txapela, nahi. Eskerrik asko. Bueno, hemen Urnietan gaude Saroben, Sagardoaren lurraldean. Bai. Ez da, behar bada, kanpoko entzatu Urnieta, Hernani edo Astigarraga bezain beste, baina hemen sagardotegiak badaude, ez? Sagardotegiak, sagasti asko eta sagardoaren kultura bat da, desentia Urnietan, bai, askotan ematen du, Hernani Astigarraga izan behar dula, baina, bueno, inguru guztin, eta gero eta gehiago baita beste lekutan ere, Goierrin edo, baina bai, Urnietan sagartegi asko daude eta sagasti asko eta kulturoi badago bai. Euskal Sagardoa jatorri deiturain koordinatzailea eta bertsolaria. Ezakit, urrinkera horretan, esan dudan bezala, edo garaiaren arabera, edo alderantziz, nola esan beharko nuke? Hombre, nire ofizioa bai da, Euskal Sagardoa jatorri deiturako koordinatzaile izatea, eta behar bada baiz beste afizio bat, nik esate beti bersolaritza afizio bat detela. Erdi afizio, erdi ofiziore izan den noizbait, baina, bueno, egia da, lehenago hasi nintzala bersotan, oraingo lanean baina, bueno, orden honean uste ondiela. Ze bertsoaz ere zure bizitza da, afizioa esan dezu, baina bertsoa zure bizitza da, edo behintzat ezautzen zaitugun asko ez gertuetik, baina bai distantzia batetik urte asko lotzen zaitugula bertsoarekin, ez da? Bai, betitik, umetatik hasi eta gaur arte, bai, bersoan ere bizitzan parte garrantzitsunetako bat da. Zan, da eta seguru asko izango da, hoi ez da katola hola usteik. Hori da. Baina sagardogintzari noski orain denbora asko eskintzen duzu, ez da? Ze gaur egun lanak normalean ez dakit zergatik, baina pasioz eta buru belarri bizi ditugu eta zure kasuare alaxe da, ez da? Bai, egia da, gustoko lana detela, aspalditik egin naiz sektore honetan lanian, beste lan guzti bezala, lan intensoak dira batzutan, beste batzutan lasaiagoak izaten dira. Baina egia da gaur egun, olako gauzak aurrera ateratzeko, lan asko egin behar dela, behar bada, burokrazia aldetik etare gauzak gero eta zailagoak dira, eta lan asko egin behar da. Baina, guztua nago. Sagardoaz desente itzengo du, baina utziazu esaten, niri zure bertxokerak beste garai batera naramala. Ez dakit bakarra nahi zuri hori olakorik esan dizunik, edo eta zer erantzuten duzuzuk horrelakotan? Nik aurrena erantzuten dut garai hontakoa naizela, nire ustez dintzen garai hontakoa naizela, martziano bat ez nahi sentitzen, baina egila da, iturri klasikotik asko edan dela, asko gustatzen zaidalako, gaur egunekotik ere bai, ez? Eta behar bada, iturri hortatik hainbeste edan da, antzeman tenda zemai formatan garai bateko bersokeraren oso antzeko eukinezakela ez. Baina, esan bezala ni gaur egunekoa naiz, eta saietzen naiz gaur eguneko aktualidadea kantatzen, eta behar bat formatan eukinezake garai bateko bersolarian antza bai. Guen edan dezagun kupeletik, ez bertso iturrietatik. 2023ko denboraldia, iaia denboraldi klasikoa urtarrilean San Sebastian egunen, eta Aste Santu partetan bukatzen ari da. Eta maiz gauza asko justifikatzeko eta estaltzeko ere pandemia erabiltzen da, baina egia da sagardogintza bete-betean jozula, beti neguan, 2020an, 2021an, 2022 ahaztu zaigu, baina urte hasieran ere, oraindikan ere muga asko zeuden, eta nolabait hau izaten ari da, ez dakit, normaltasunaren lehen denboraldia, eta lehen datuen arabera edo sektorea oro hartuta, ze nolako sensazioak topatzen dituzte sagardogileak? Egia da, 3 urte oso zailetatik gatozela, eta askotan esaten danean kanpotik ulertu liteke idian eharrez ez, baina ez dakit ikusi, ez da nola ibili dian, ez bakarrikan sagardotegik, tabernak diala edo negozio txikiak diala, zenbat itxi dian, sagardotegik ere asko ixten nahi zaizkigu. Oso urte zailak izan dira, eta ondorengo urte hau, pixka bat urte normalizatu bat, 3 urte eta gero, ondo hartu da. Sagardotegiek lan egin dute, denetik dago batzuk gehiago egin dute, beste batzuk gutxi egin dute, urte normal xamarra izan da azkenekoekin konparatuta, eta jende ibili da, baina egia da, danak ez diela berdin konformatzen, eta batzuetan jende gehiago ibili da, bestan gutxiago. Egia da, tendentzi batzuk markatu egiten diela. Astez jende gutxiago dabil, aste burutan dator jendea, horiek markatu dira, baina ez da temporada txarra izan orokorrean. Eta gehatu da zerbait itzalen bat edo, adibidez demagun pilaketa handi horiek, badago jende bat ez dana itzuli, horrelako haurik antzeman dezue? Ez, guk helburu garbi badaukagu azken urteetan, eta pixa jatorri deituratik eta egianak, sagartegi denboraldiaz gain, produktua beha balorean jartzea nahi dugu, ez? Eta horregia da pandemia garaian izugarrizko lana egin zutela sagardotegiek, eta lan horren zentzu bat gelditu da orain ere. Gure lanak izan behar du lan hori areagotzea eta
ez bakarrikan ja txotx garaira jendea, etortzea larun batetan etortzea baizik, eta bodega batea, upategi batea datorrela jakitea, eta balorean jartzea produktu hori. Eta aurten uste dut izan dela lehenengo urte normala, azkenengo 3 urte hauetan, eta urrungo urtei begira guk helburui jarrita daukagu. Bai, horri buruz ere itzingo dugu. Egia da, sektorean nolabait bateratzeko edo irizpide batzuen arabera lan egiteko joera hori nabarmena da, eta azkeneko urtearen aurkezpenean ja agerraldi oso bateratua izan zela esan daiteke. Pentsatzen dut zu bezalakoen izaerak eta aldarteak ere lagundu dula, ez? Badakit zaila dela zuri galdetzea, baina meritua ere izan da zuena, ez da? Bueno, meritua denona da, azkenean gu hor lan hortarako gaude, eta ez ni bakarrik, horko teknikari gehiago, eta gero sektorea berak nahi behar du. Eta egia da, sektoreak ikusten zuela elkartu behar bat, ez da beti arresa izaten, baina gero eta elkartuago dijoa sektorea, eta gainera helburuak ere oso garbiak dira, eta horregatik sortu zen jatorri deitura ere. Bertako produktuan oinarritutako, bertako lan-gaian oinarritutako kalitatezko produktu bat behar dugu, balorean jarriko baldin badugu sagardoa. Eta ez gendun ezer inventatu behar, hau milaka urtean egindan gauza bat izan da, orduan, hori balorean jartzen nahi eta nik uste horrek ere asko elkartu dula sektorea. Eta gure gora bera baitugu, baina nik uste orain askoz elkartu gaudela, orain dela urte batzuk baino. Beraz helburua da txakolandegi, upategi eta hauen, eta hor adibidez urratsa handiak eman dira, adibidez digitalizazioan, salmentan, pandemian aipatu dezunean, sarotegi lan asko intzuten ere, etxez etxeko salmentan, ezta? Botilaratzean edo? Bai, pandemi garaian egia esan, sokorroko garaiak izaten dira saltzeko, nolabaiteren negozio ez isteko lanin behar ezuta ordu nor, etzan izan sektore bat gelditu zana, lan asko intzan. Eta dioz, online salmenta asko bultza gendun, jendeari online bialtzen zitzaizkion, online katak egin genitun, gero sagarotegiak berak ere protokoloak oso zorroz markatu zituzten, sagarotegi pandemia egonagatik ere sagarotegira bisita sartu zitekenean konsumo modu berria bultzatzeko. Orduan, baina egia da oso ondoren ikusita esatezu, hau lan pila egin genduna, eskerrak egin gendun, ez dela igual asko etzian zutik egongo. Ja, mantendu zalako, ez? Badi ez izintzen kupelean edan, baino kupeletik pitxarra ekarri, ez? Karo, baina zuk imaginatu, ze lanak dian, ez? Eta igual egun osoa pasatzen zuten botellaratzen batzuk, pitxarrak, gero bakoitza egokitzen juntzan. Egia da gauza asko onak ere ikusi genitula, jendeak nola sagardo beste modu batek kontsumituzun, eskerren hori, jendeari esplikatu itzion sagardo bakoitza, eta gauz interesgarri asko, baina gara zaila izan zen. Eta baina egindako gauza batzuk hor gelditu dira, online salmenta indartsu dago, bakoitza aplikatzen hasi da, digitalizazioan ere pausoak ematen hasi, hasita zeuden ja, baina gehiago eman ziren, eta jarraitu egiten dute, bere gauza positiboa ikusi behar bazaio, horri izan zuen. Garapen bat ere ikusten da, lehen iaia baserrian dena libre izatetik, ez? Beste jarrera txukunagoetara joteko, urten poderi ez iritsi da, baina hor ere lan bat eginda, ez da? Bai, nik uste torre erronka badaukagula alare, sagarotegi guztik, konsumo txukun hori, eta beti esaten dena azkenean, datorrena edo sagarotegi batea dijoanak, upategi batea dijoala kontzientzio eukitzea, ez? Garrantzitsua da, eta poliki-poliki aidia pausuak ematen sagarotegiak, eta egia da, igual larun bate guardietan zailago dela, jende pilak eta hundiago daudenean, baina, nik uste hor pausuak ematen jarraitu egin behar dela. Eta gero, urte guztien irikitze duten sagarotegiak ere badira, eta hor eskaintza asko zabaltzen da, sagardo kartak daude, sagardo desberdinak daude, nik uste pausoak ematen nahi diela eta hortikan etorriko dela pixka bat revoluzio txiki hori ere sagardotegiena, gero produktuarena, gero hitz egingo du nahi bazu, baina horre pauso handik ematen nahi dira bai. Eta hala ere, badago nolabait kritika bat, airean dauna beti sagardotegiekiko, ez? Eta behar bada erretegi, bodega eta txakolendegi batean zalantzan jartzen ez dena, eta da zuko otordu batengatik ordaintzen dezuna, ez? Ez dakit, zuko horrelakoak entzuten dituzuenean, lagunera izak izako diezu, baina txapeko izer esan zirik. Nik esaten nahi detena da, eta gainea holaxi esaten dut denintzako aukera da, hola. Leku bat iruditzen baldin bazaizu, eskaintzen dizuna garesti egitala ez duzu zer junik ez. Eta orduan askotan, bai egia da, hola, sagardoa bezala beste produktu batzuk ere izanik gazta eta generikoki ulertu izan dira. Sagardoa ematen du dana beha dela, edo sagardo ere dana beha dela, edo gazta ere dana beha dela, eta ez da hola. Orduan, bakoitzak ikusi behar du, ze kostu dauden da kostuak izugarri igo dira, azken zeatan, baina hor sartu gabe, eskaintza zabala dauka, eta berak ikusiko du ze eskaintzetan sartzen den. Orduan, askotan, nahi esaten diatenen asko tentatzeko esaten diaten, nik esate, beste aukera bat egin ez. Nik uste aukera zabala dagoela, egia da kostuak igo diala gauz guztietan bizitzan, azkenengo 2 urtean izugarri izan da, eta horrek igoera bat ekarri denean. Baina, hala ere, generiko bezala ulertzen da sagardoa, eta kalidadean eman dien pausoekin beste leku batean egon behar du momentu honetan. Era berean,
galderari ere lotuta beste ondorio on bat nire ustez, kritikak egon badaude eta behar bat erantzuna da, bueno, beste aukera batzu daude, baina gauza on bat badu Sagardotegia da, jendea joan nahi duela. Ze badago, ezakit nolabaiteko badaude batzuk zaletasunagatik edo ohituragatik, denboraldian zehar makina eta aldiz joaten dira, baina bada nolabaiteko gure kulturan erritual bat, gutxienez urtean behin joan beharrekoa, ezta? Eta hori ere bada gauza ona, ere? Oso ona da. Nik uste dut hori... Atxekimendu hori, ez? Zeni, sagardoa gustatzen ez bazaizu, edo orko tordua gustatzen ez bazaizu, edo beste gauza batzuk nahiago izatea, izango da jendea, baina zeni ez zaigu gustatzen sagardotira joatea, sagardoa dastatzea, egia esan, esperientzia bezala guretzat oso normala da, baina esperientzia, egia, ederra dela, eta orduan jendea, sagardozalea dana behintzat oso gustora joaten da, eta pixka bat, bestela joaten danak ere urtean bisitan batzuk egin nahi izaten du. Hori oso errotua da inguru hontan, baina Euskal Herri guztin ere bai, eta kanpotik ere gero eta jende gehiago etortzen da. Horregatik esatet hori oso ona da, eta horrek etortzen danak orain ikusten dut, sagardoaren kultura horrekin blaitu behar dula, eta hori dela gure lana. Bai, pentsatzen dut adibideak 11 daudela, baina nik duela gutxi ezautu nituen mexikar batzuk, eguzkitza Sagardotegian egon zirenak eta nire txekoen ingurukoak eta zur eta lur zeuden hori ez, nola jendea jeikitzen den, altxatzen den maitik, txotxe egin, beste jendeatik izketan, karo gurean betidanik ezagutu dugu hori, baina kanpotik datorrenarentzat da gauzat magikoa, ez? Bai, eta behar bada azpimarratu behar da gaina, sagardoa izan dela gure gizarte honetan oso bersatila. Txotx garaia 60 urte ditu, hau ez da 500 urte ditu gauza, 500 urte, 1000 urte sagardoak ditu, konsumitzen zen modu batea, eta gero txotxe izan zen inguruko ostalariak eta elkarte gastronomikoek sagardoa aukeratzeko bisita egiten zuten momentua, eta gero hortikan sortu da rituala, baina horretik esaten dut, sagardoa berak egokitzen jakindu eta egokitzen jakin beharko du, orduan. Hori izugarria da, txotxa ez dugu galdu behar, ze oso gauza ederra da, baina aukera asko zabalagoa da. Eta baina esate dizut, Sagardotegiak gauz gehiago eskaintzen dira, eta bati bat produktuak ematen du aukera ez. Sagardotegietatik kanpoa ere produktu horrezea aukera ematen du. Eta hor, versatilidade hortan, beti historikoki erakutsi diguten hortan guk pausoak ematen segin behar dugu. Berriki albistea izan da, Donostiako ostalaritza gune batean, eskaera handi bat egin zala eta ordaindu gabe eta bila ez zirela, pentsatzen dut iritsi zaizula albiste hori, oso komentatu eta ezaguna izan dako. Neri zuen erreserba sistematritzaren burura, hori etzak gertatuko zuenean, zuek ja urte batzuk badituzue, eta okerrez banago oso ondo funtzionatzen du zuen erreserba sistema, ez? Nolabait izan da, elkarteko kideentzat alako onura esanguratsu bat, ez da? Bai, badago erreserba sistema bateratu bat eta horrek horrela funtzionatzen du. Aurrerapen bat egin behar da eta aurrerapen horrek garantizatzen dizu, bermatzen dizuna da, jendea etorriko dela. Gero norbaiten baja. Ordaindu egiten duelako, gainera. Ordaintzen du parte bat. Bai, eta gero aukera dauka baja emateko, baina deitu behar du eta gauzak ondo egin behar dira. Gero Sagardotegiek beak ere badituzte bere moduak hori egiteko, eta batzuek ere hasi dira aurretik kobratzen. Orduan, poliki, azkenean ez da beste erremedio hori, jendeak huts egiteko ohitura baldin badu aurretik kobratu behar. Beste lekutan ere egiten da, eta ni normala iruditzen zait. Eta beti dago aukera esan bezala, aurretik deitu eta kantzelatzeko zita hori ez, baina egia da oso sonatu izan dela Donostikoa eta guritzaigu gehiegi pasa. Baina zainak kasu honetan, zuek are gehiago, referentzia bat izan zaitezketela, zuek hortan ja urrats batzuk eman dituzue. Ze pentsa sagardogile batentzat edo sagardotegi bat duenarentzat 40 laguneko mahai bat gorde edo 40 izan berren 20 lagunekoa gorde eta azaldu ez, puñeta handi xamara da. Bai, handia da, eta egia esan guk sistema bateratu hortan ala egiten dugu eta Sagardotegiek gero eta gehiago ere bai, eta gaina hortara aholkatzen dio hori egiteko, eta behar badute gaina aholkularitza eskaintzen dio, baina poliki ia Sagardotegi guztik sartzen nahi dira. Eta lehengo astean izan zen, Sagardogile batekin kalean, gainez ez bulegoan, kalean tokatu nintzen, eta hoxe esan zian, pentsatu beharko duguk ere, ze 50 utzi indiat 3 kuadrilatan, eta pentsatu ze faena ez da, eta orduan ez da beste erremediorik. Ez da dana kobratu herri, parte bat kobratu liteke. Sagardogileak erronka handia dituzte, lehen sektorea zitziten egitea. Ostalaritza negozioa bada, baina baserriari lotutako negozio bada, lurrari oso lotuta, baina era berean Sagardotegia kasu gehienetan etxe bizitza ere bizitokia dira. Denak esango nuke, ezta? Eguneko 80 bai bintzat. Bai, eta hor hartuko dugu Urnietan gaude orain Saroen. Urnietan badaude bi kasu oso ezberdinak direnak, batean Altuna Sagardotegian nolabait belaunaldi berrien esku, familiko ondorengo belaunaldien esku geratu da negozioa, edo jarraipen eman diote,
Eta hori familia guztietan ez da horrela. Gerta daiteke ez egotea, segidarik, baina kasu hortan, segida egonda eta hori ona da, ez? Ze sektorearentzako oso importantea da jarraitzea. Baina ere berean daukagu beste zagarrotegi bat Setienek aurten ez du iriki, itxita da, eta hori galera oso ondia da, ez? Bai, eta behar bada, ez dakit, gizarte bezala hausnarketa egin beharko duz, ez da sagarrotegiekin bakarrik gertatzen nahi. Sagarrotegien kasuan, azkenengo 3 urtetan 6 sagarrotegi itxi dira, eta batzuetan erreleboa badago, eta gukoi bultzatze dugu, aldaketa generazionaloi ematea, baina beste batzutan ez dago, edo ez da eman nahi, ondorengoak hartu nahi ez duelako, aurrekoak eman nahi ez duelako zerbaitegatik, orduan, pentsatu behar da ze zaila da nolako negozio bat ematea gaur egun, ez? Kanpotik ikusi liteke, ostras, behitu zen negozio, baina aire gertatzen, sagarrotegiekin, gaina sagarrotegiak daukan politia, baina aldi berian gogorra da lan guztiak egin behar direla. Gehienak sagarra daukate, orduan urte guztiko lana daukazu, gero sagardo egiten dute, gero hosteleritza, eta gaur egun errentagarritasun oso bajuko lanetan nahi dira. Orduan, karo, lan asko egin behar dira negozio bat aurre ateatzeko. Hori politia bada, baina erakargarria lan egiteko gaur egungo gizartean ez. Eta gertatzen nahi da, gerota sagarrotik gehiago ikusiko ditugula ixten. Ez baldin badu reakzionatzen. Eta horre reakzionatu behar da berdina izaigu pasatzen sagastiekin, nahiz eta sagasti berriak jartzen nahi diran, profesionalizatzen ari diren, sagasti zar asko uzten nahi dira. Baserri munduan gertatzen nahi da gauz guztiekin, eta enpresa txiki guztiekin, tabernak diala beste dalako, lan asko eskatzen du errentagarritasuna oso momentu puntualean izateko. Ez dakit, taberna baten kasu jarriko sagarrotegin ez aipatzeko, baina askotan joaten zea, igande baten, larun batez, jode, ze ondo lan egiten du. Aste arte arratsalde baten ejunin behar da ikustera ez. Eta, bueno, kostientez balin bagea, zailtasun handik daudela, hemengo negozio asko, bai joaz. Baina hor badolako talka handi bat, ez? Baserriaren kultura zeinan beti dagoen zerbait egiteko, eta aisialdiaren garaia, ez? Aisialdiak gaur egun hartu du zentralidadea, ez? Kasua askotan behintzat, ez? Atera bidea ez da bat erreza izango, ez da? Bueno, nik uste oso lotua dola erakargarritasunakin. Nik uste dut sagarrotegi baten kasua, oin sagarrotegira joango gara, sagarrotegi baten lanak eta emaitza oso erakargarria da, baina eske balorean jarri behar dugu. Nik horregatik askotan lehen esan diazun galderari, sagardo, norbait etortzen denean, sagardo halako tokitan garesti dago, edo, ze uste zu, edo, honek ze uste du, eta... Zate, baina baldakizu zer lan duen, probatu aldezu, ze produktu egiten duen, ez? Orduan, lan guzti hori balorean jarri eta erakargarringo baliz, nik uste dut jendeak helduko liokela, baina erakargarri izan behar du. Egia da, talka bat dagoela, 8 ordu lan egin eta beste bizi modu bat nahi duen antzako, behar bada negozio hauek zailak dira, ez ezinezkoak, baita ere egokitu behar du, baina hortarako, pausoak ematen nahi gara, baina gehiago eman behar dugu. Eta krisi klimatiko honetan da, behar bada ondetik jore bat nolaitek lurreari lotzeko gogo auki dezaken belaunaldi berriak egon daitezke? Baserriari lotuta egon gabe, esan nahi dute, baserritarren seme-alaba izan gabe, ez dakit, alde hortatik ere etorri daiteke nolabait bidea? Bai, baina behar bada Gipuzkoako baldintzetan zaila da, ze hemen lurrak beak du balore handia, eta orduan, negozioak balore txiki dute eta lurrek handia, ez? Orduan, nik uste bai egon lehikela aukera bat hortik. Eta krisi klimatikoa zaigea, baina krisi klimatikoa ez da urtebeteko gauza. Askotan igual gehitxo usten dute bildurtzen degula jendea, ze hemen ebi egiten nahi daun hauetan, eta aurten sagarruzta izugarria dator, eta gu beste erronka batzu baditu, bai aigea planteatzen, erregailua jartzea, orain arte jartzen zianak, ze behar dugu, baina nik uste dut berriz ere inziditu behar duela errentagarritasunean. Baserriko lanak errentagarriak balin badia, erakargarriak izan lehizke, baina errentagarri ez dienean. 18 ordu lan edo 14 ordu lan inberdeanean, eta alamoduz bizitzeko eta inzertidumbre handi batekin oso komplikatua da. Era berean, erretiro hartutako sagardogile batek nola egin dezake baserria mantentzeko, ze bere bizitokia da. Beste batzuk lan egiteko hori, kasu egiten, aztertu duzu hori nola egin daiteken edo? Bai, guk egin genduen proiektu bat, formazio bat, kambio generazional edo aldaketa generazionalana, eta ondo atera zen, sagardogile batzuk apuntatu zian, beste batzuentzat berandutxo iritsi ginen, berriro martxan jarri nahi dugu. Egia da kasu honetan dana etxeko jendea zala. Kanpoko jendeakin badaude proiektu batzuk, ez guk gaindik ez du batera, baina badaude proiektu batzuk kanpoko jendeak hartzeko. Gero sagarrotein batzun, komedoreak eta hartzen nahi dira kanpoko enpresa batzuk, eta beste ez da erresa, ze azkenean bizitokia da. Eta gero, horrelako baserri bat, ja sagardotegi bat, ez da baserri bat, industria bat gelditzea ere oso zaila da, patrimonio hori gabe gelditu zindezke eta komplikatua da. Baina aldi berean, bai ikusten dena da, erreleboa dagoen kasuetan, eta etxe inguruko erreleboa dagoenean, jende honek aktibo segitzen du, ezta? Sagardogile bat jubilatu liteke, eta inorrez badauka, itxingo du. Baino,
norbaitek segitze badu jakintza guzti hori hor dago, eta adibideak garbiak dira. Segitzen duten tokitan, jakintza guzti horrek asko lagundu lezake etxean. Izten duten tokitan, izan daike zaila, istea zaila da bai. Bueno, gauza positibo ez zitzen izan. Urnietan gaudela, esan deuz Sagardaren lurraldean gaudela, baina, Hernani eta Astigarraga tenguko sagardo gilei beste eredu on batzu badaude Euskal Herrian? Aipatuko zen dituzke beste eremu batzu, beste eskualde batzutan zeinan oso ondo ari diren lanean? Bai, behar bada desberdina da, ezta? Sagardoi dagokionean igualez, gero sagardo salmentan, antzeko sagardoak egingo dituzte, bere izgarritasunekin, baina egia da, ez dela berdina txotx garaia demagun Hernani edo Donostialdean edo Astigarragan edo Goierrialdean, nahiz eta jendea joaten den han pausatugoa da, lasaiagoa da normalian. Bai, eta gero eta eredu gehiago daude, adibidez, sagarrotei batera joan, eta bestelako eskaintza batzuk ere badauden, ez dakit, nahi aurten gertatu zai, sagarrotei batera joan, lagun batzuekin, eta neroni, baina ja, bezero bezala joan, eta afarian erdian esan itxoin, aurtengo uzta berria probatzea nahi nuke, basoa zuen lekuan kopa jarri, trago bat zerbitu, aber iruditzen zaizuen. Karo, nik enekien egingo zurik, baina otxutan hau, baina lagunak gelditu zian, joda hau zer da, eta bukeran joan horreti itxoin pixka bat, lehen urteko uzta atera nahi dizuez, hau berezia zan, ez dakit zer alako sagarmotakin egina, aukera izugarria da. Hemendik egia da, jende asko dagoenean zaila da leitea, poliki horra jo, eta temporadaz kanpo maiatzetik aurrera dauden terrazetan edo irikita dauketen sagarroteetan gero eta gehiago egiten da. Horrek bai jartzen du balorean produktua. Jenderi hitz egin egin behar dio produktuei buruz. Ja, ikasi eta hobeto bai, eta dasta dezala botella gero salgai dagoen botella hori dastatu dezala, jakin dezala zer dagoen botella horren barruan, ez da erresa beti, baina gero batzuk nahiko dute entzun da beste batzuk ez, baina nahi duen nahi behintzat eskaini egin behar zaio. Hori da, oliba botillak eda, ez, gerozta gehiago hori ere egiten da, oliba ezberdinak probatzen dira, botillatik ematen dizu eta gero Ondo, sektorean prentsa horretan ere, joera bada, gero eta gehiago nabarmentzen nahi zarete nazioarteko saria, nazioarteko parte hartzea, hori oso lotuta dago beraz, orduan, balorean jartzeko joera horrekin, ez? Kanpoan ere balioan jartzen dutelako hemen egindakoa, ezta? Bai, nik uste lan handia indala sektorean, eta momentu honetan sagardo handia ditugula, kalidad handiko sagardo asko ditugu, eta horrek bere emaitza ematen nahi du. Gaina badaukau bereizgarri bat mundu mailan, eta da sagardo naturalaren kontzeptu hau da, oinarri sagardua izan zen eta gaur egun dana gutxien aldatu dan tokia da hau. Egia da, hobetu egindala produktoi, baina egiten da, produktu erabat naturaletik, hau da, sagarra matxakatu inberri zateu, oso egiten denako zanpatu, eta horren muztio irakitazten da. Ez dago besterik hor, ez dago ez azukrerik, ez dosik, ez birik, ez urik. Mundu mailan sagardo klase asko daude, baina hemen naturala dauka, orduan horrek bere leku egiten nahi du, eta horrek balore handia du nazio artean da gainak, gaur egungo produktua dastatuta jendea asko harritzen da. Euki ditugu hemen kanpoko somelierrak, euki ditugu kanpoko jendea, zatu zeiten aizeate. Bai, Bai. Egia da, gero bere zaintasuna. Hori gehiago zabaldu beharko litzateke. Karo, askotan gero hemengo oso desberdina da Bizkaian, Bizkaian ebaitugu sagardogileak, eta Bizkaian ere Gipuzkoarrak saltzen dute, Bizkaian egitea promozio bat edo Gipuzkoan. Han konsumitzen da, baina igual kultura ez da inbesteko kulturaik, eta jendeak errezago entzuten dizu, jendeak errezago horretan itzen du, jendeak badauke interes bat, hone etortzen zea eta batzuk bai. Beste asko, zeizea kontatzen nahi ez, ni baki zer dan sagardua. Denetako dago, baina egia da sagarroteik ere lan handi bat iten nahi diala. Eta aurten, lehen urtean oso usta txiki izan, aurten usta handi etorriko dela aurre ikusi liteke, hendi loretan daude sagarrondoak, baina ematen du usta handi etorrela, nik usten dut, jendea gauza bereziak ineko ditu aurten. Horrela bukatuko dugu. Positiboan, ez? Hori da, positiboan. Eta bukatzeko, denborain azkar dola ikusita, 5 urte barru bertxotan eta sagardo gintzan ikusiko zaitugu? Ikusi ez dakit, nik bersoa utzi ez dut utziko, nik horre ukiko dut barruan beti ikusiko ez dakidana da, plazan jarraituko dedan, edo besterik gabe launartean kantatuko dedan, o etxean kantatuko dedan, o nere buruarekin nahiko nahi zen, bersoa izango da, nere burua, baina ez dakit zen bainetan. Sagardoan, ez dakit, nik uste dut bai, nik ustoa nago, baina inoiz ez dago jakitek ez, hainazkar dijuan mundu hontan zer egingo dugu, baina ez daukat usteko inungo interesik. Mi esker eta pasioz bizitzen jarraitu bai bertsoa eta bai sagardogintza. Eskerrik asko. Sagardo garaiko larunbate guardian nor du meritu handien?
txotxariak ala busgidariak. Ba, ez dakit esan, busgidariak izugarria, badakit baduela. Ja, txotxariak ere dezentekoa daukatez, jende desente aguantatu behar dute. Biak segurazko. Sagardoa kopan ateratzen ez badizute haserretu egiten zara? Ez naiz haserretzen, baina egia da, ezagutzen hautenek gero eta gehiago kopan ateratzen diatela. Zein bertsolarik izan dezake sagarraren aldaera gazia eta gozoa saio berean? Bueno, bertsolari guztiek uste badutela gazia eta gozoa saio berean, ze azkenien bersoa hori da, gazitik eta gozotik kantatzea, adibide handitako bat, txapelduna bera du, Maialen Beak ere gazitik asko erakusten du, baina gozotik ere gutxixio badare erakusten du. Hernaniko eta Astigarragako sagardogileei kanpoko ekoizle on bat aipatu iezaiezu euren egoa apaltzeko. Bueno, ez nabiz ausartzen izen bat ematea, baina esan nahi diet Hernani eta Astigarragakoei, lehen kanpotik Hernani eta Astigarragara etortzen ziren bezala, orain sagardo edaleak Hernani eta Astigarratik kanpoa ere joaten diala. Hori da seinalea, gauzak ondo egiten nahi diana. Txakolindegiko eta erretegiko prezioak ez dira zalantzan jartzen. Sagardotegikoak aldiz, bai, jartzen dira, baina lehen esan dedan bezala, aukera desberdinak ditu konsumidore bakoitzak eta berak aukera dezala. Ekimen handia dugu sortzeko, baita bitan zatitzeko ere. Sagardogileen garapena ikusita, superheroia zara? Bueno, nien nahi superheroia. Behar bada, latoso xamarra bai eta pazientzi desente izan duna, lehen behintzat, eta batipat gauzak ondo egin nahi izan ditun sektore bat izan detatzetik.